Bueno, lehenengo eta behin eskerrak eman antolatzaileei hemen egoteko aukera emateagatik eta guztioi ba hemen egoteagatik, ez? Esan behar dotzuet ez dotzuela ezer berririk esango, baina bueno, noixe hemen ondo dau pixkat ideiak freskatzia eta gauzak gogoraraztia. Orduan, bueno, hasiko gara Moodle asko erabiltzen da, egisa da, ikusi izan dugu hemen hainbat komunikazioetan eta hitzaldietan esan da moduan. Nik behintzat erabili dut unibertsitate mailan, ikastaruak jasotzen, ikastaruak ematen, ikasleekin hezkuntza formalean bai. Baina egia da, askotan gordailu gisa erabiltzen dela, ez? PDF-ak igotzen ditugu, PDF, PPT edo danadalakoak, eta listo. Zorionez, hori hola izan arren, egia da, pixkat aldatzen doiela gauzia, eta poliki-poliki, gauzak aldatzen doiezela, eta beste tresna batzuekin kombinatzen dugula Moodle-en erabilera. Beste tresna horrek, ba, normalian izaten dira web 2.0 erramintak, eta bueno, ba, ikasketa esperientzia aberastu itzen daue, ez? Baina zer gertatzen da? Ba, askotan teknologiak itxutu egiten gaituela. Hau da, hartzen ditugun erabakiak teknologikoak izaten dira. Osea, hau erabili nahi dut, Moodle erabili nahi dut, eta gero pentsatzen dugu zerrein edo nola hein, ez? Orduan, horren aurrean, egia da, estrategiak bilatu behar ditugula. Teknologiari garrantzi gutxiago eta pertsonei garrantzi gehiago emango dieten estrategiak bilatu behar ditugula. Eta horien artean, asko daude noski, baina horien artean, bat, TEPak eredua, lehen ere azaldu dana, komentatu nahi dizuet. Eta horren inguruan, adibide bat eman. TEPak ereduak egia da lagun gaitzakela teknologia hezkuntzan erabiltzen. Zergatik, azkenean, jomugan edo pixkatorre erdigunean benetan garrantzitsua dena jartzen dugulako. Eta da, ikastea edo ikaslea, ez? Eta ikaslearen ikaste prozesua. Orduan, adibide batekin azalduko zuet. Hiru hanka ditu, lehenengo hanka da edukien jakintza, eta adibidez, behar dezakegu lehen hezkuntzako irakasle baten, inguru adibidez, ingururi buruz dakiguna, ez? Bigarren hanka, izango litzake, jakintza pedagogikoa. Eta jakintza pedagogikoa, adibide moduan jarri dezakegu, IKKI metodologia, ez? Metodologia kooperatiboa, adibide gisa. Baditugu bi hanka, hirugarren hanka, izango litzake, jakintza teknologikoa. Orduan, jakintza teknologikoan, jakintza teknologikori zertan datzan? Izango litzake teknologia erabiltzen jakitea. Adibidez, Moodle bera erabiltzen jakitea, bai erabiltzaile eta irakasle moduan, eta web 2.0 erramintzak erabiltzea adibidez. Eta hiru hanka horien artean sortzen dira kombinazioak. Eta lehenengo kombinazioa izango litzake edukien jakintza pedagogikoa. Eta horren adibidez izango litzake, adibidez, inguru modu kolaboratibo batean, edo barkatu, kooperatibo batean, lantzea, IKKI metodologia bidez. Hori izango litzake edukien jakintza pedagogikoa. Beste kombinazio bat, izango litzake edukien jakintza teknologikoa. Eta horren adibide, zeinar dezakegu, adibideari jarraituz, ingurun adibidez erabilizeko Moodle-ez gain, noski, Google Maps adibidez. Oso tresna potentea da erabile moduan, baina irakasteko ere oso ondo dator. Eta hirugarren kombinazioa izango litzake jakintza teknologiko-pedagogikoa. Eta hau da gure benetako erronka, zergatik azkenean teknologia jarri behar dugulako pedagogiaren menpe, eta ez alderantziz. Guzti horien erdigunean TEPak eredua saltzen da. Eta hori da benetako erronka guretzat, ez? Teknologia erabiliz beste zerbait lortzea. Eta hori da ikasleen ikaskuntza lortzea, baina teknologia bigarren maila batean jarrita, noski. Eta beti ere testu ingurua kontuan hartuta. Orduan, ingo duguna da, pixkat, denbora gutxi daukagunez, errepasotxo bat ikusteko zertan datzan eta zein izan daiteken TEPak ereduaren benetako proiektu edo adibide bat. Orduan, ikusten duzue, esan duguna, izango litzake inguruneari buruzko jakintza, IKKI metodologia hiruanka. Ingurunari buruzko jakintza, IKKI metodologia ezagutzea, eta web 2.0 tresnak ezagutzea. Horien artean sortzen dian kombinazioak,
dia ingurunea metodologia kooperatiboan lantzen jakitea, Google Maps geure ingurunea ezagutzeko erabiltzea ikasleekin, eta Web 2.0 tresnak, kasu honetan, modu kolaboratiboan erabiltzea. Eta erdigunean, zer izango litzake? Ba, adibide bat izan daiteke, okurritu zaidan aneri, beste asko egon daitezke, noski. Hainbat eskolen arteko, Euskal Herriko gida kolaboratibo turistiko bat egitea. Orduan, hori izango litzake, beti ere gure ikasleen ezaugarriak kontuan hartuta. Hori izan daiteke adibide bat. Orduan, azken finean, zerta laguntzen digute pak ereduak? Ba, benetako, lehen esan duguna, benetako jomuga, benetako helburua, gure benetako pasioa izan behar dan hori lantzen. Eta da gure ikasleen, gure ikasleak eta gure ikasleen ikaskuntza prozesua. Egia da, esan dugun moduan, hainbat estrategia daudela. Eta danok ez dugu zertan olan egin behar, baina honek laguntzen digu. Eta egia da, danok itzen dugula modu desberdin batean, eta helburua argi izan behar dugula. Bai, baina azkenean, nire petxakutxo honen helburua zer da? Pizkata osnartzia, model bai, baina teknologia bai, baina azkenean guk hartzen ditugun erabakiak eta gu geu gara teknologiarik zoragarriena. Eskerrik asko.